Ona hemen Paula. Bete ditu 18 urteak eta herriketan dago udan gidatzeko karneta ateratzeko. Meñatek berriz uda atzerrian ingelesa ikasten pasatzea erabaki du. Baina badago bidaiatzeko aprobetxatuko duenik ere. Eusko Jaurlaritzak gazte txartela aurkezten du. Txartel Europar honekin Paulak, Beñatek eta bidaiatzean nahiago dutenek ere hainbat eskontu lor dezakete, bai autoeskola, kotxalokairu, atzerrira joateko bidaia, ostatu zein abentura kiroletan. Aukeran dauzkate abantailak bai Euskadin estatuan zein Europan eskaintzen dituen 80.000 baino gehiagoren artean. 14 eta 29 urte bitartean badituzu eska ezazu zure gazte txartela irubebikoitz.gazteaukera.euskadi.eus helbidean eta behin tasa ordainduta etxean jasoko duzu. Eta ez dira ongitzen 30 urte bete arte. Galdetu beti establezimenduetan ia gazte txartelarekin abantailarik duzun. Gazte txartela, zure planik onena udarako. Do more, be more.